Ikerketa baten berri eman behar dizuegu jarraian. Iktus bat izan duten 60 urtetik beherakoak, arrisku faktore berezikoak dira koronavirusa harrapatuz gero. Hiltzeko arriskua entzun ondo 3 aldiz handiagoa da. Stroke aldizkarian eman dute ikerketa honen emaitzen berri eta sinatzaileen artean da Uxue Lazkano bioinformatikari Bergararra. Puntu aldizkariko azken zenbakien ere elkarrizketa egin diote eta gurean dago Uxu, ongi etorri. Eskerrik asko Larraitz aukera hau ematiarren ere lanei berri aukera ematiarren. Bai, zalantzarik gabe. Akuas izeneko Kataluniako kalitate eta ebaluazio sanitarioen agentzian egiten duzu lan eta ikerketa egiteko 2020ko otsailetik uztailera bitarteko Katalunian izandako koronavirus kasu guztiak hartu dituzue aintzat. Eta medikuek ospitaletan sumatutako susmo bat baieztatu egin du ebidentzia zientifikoak. Zeintzuk dira ikerketa honen ondorio nagusiak, Uxue? Bueno, kasu hontan, guk lan hau Akuasetik bideratu dugun arren, elkarlan oso estuan egonga Bartzelonako Hospital del Marreko neurologiako medikuekin. Eta bertan erak pandemian egon dia ikusten, zela pazientiak, koronavirusakin etortze ziren pazientiak eta iktus bat aurretik eukitza zeukenak, pronostiko okerra zeukela eta hiltzeko arrisku gehiago zeukela. Hau ikusitza eta guk agentziatik Kataluniako bizilagundanen datuak eskura dauzkogunez, pentsaun ginuan egokitza izango zala datu honek jaso, zuk esandako moduan, otsailetik uztailerako kasu positibo dana jaso, eta honek hilkortasuna zelakoa zan ikusteko urte igualeko, 2020ko abendura arte segiduz, ze pasatzen zan ikusteko. Bi ondorio azpimarratziarren, esango nuke, argi geratu dela iktus bat aurretik eukitziak hilkortasun tasa handiago ematen dabela zuk esandako moduan koronavirusa harrapauta gero, baina espero ez ginoan gauza bat izan da, baina 60 urteko berakuen taldian arrisku hau da gehixen nabarmentzen dana, eta zuk esandako moduan adin talde hontan 3 aldiz gehiago da hiltzeko arriskua. Bai, ze pentsa liteke 60 urtetik gorakoak ez, pertsona nagusiak direla faktore arrisku handiagokoak, ez da horrela kontu honetan? Bueno, ez da guztiz hola. Honek azalpen erreza dauka eta da 60 urte gorako taldian, da batez be 80 urte gorako taldian, azkenean zahar izatiak ematen dutzu arrisku hori hilkortasuna. Ez da hilkortasun gutxia daukozula koronavirusa eta gero, da iktusak ez dutzula ematen arrisku hau. Arriskua paziente talde honetan, da zahartzarua hilotutako daren arazo guztixak eta ez da iktusa espezifikoki arrisku hau ematen dutzana. Alderantziz, 60 urte baino gutxi hau dauken pazientien taldian, arrisku hau edadiakin lotutako arrisku hau ez da existitzen o ez da hain nabarmena. Orduan, iktus bat eukitziak bai da faktore bat detektau genkena eta ikusi genkena dana hilkortasuna larritzen da. Eta zertan eragiten du iktus bat eduki izanak koronavirusarekin? Bueno, iktus bat eukitziak batez be gaztiagoak dian pertsonetan ondorio larrixak lagatzen ditu, kasu isa gehixenetan. Bai mobilidadian, bai mugikortasunean problema asko eukitze ditue, baitza berba itxerakoan beukileik sekuelak, edota jan edo arnasa hartzerakoan. Honek ikusten dugu koronavirusa karrera bat izango basan moduan, erak okerra guazten die. Eren abia puntua osasun aldetik askoz okerraua da. Orduan, pertsona batek ez daukanabenak iktus bat aurretik eta pertsona batek bai, egoeria ez da iguala. Orduan, latzagoa da gaixotasuna pertsona talde honetan bai. Eta arrisku faktore hauek detektatzeak ze garrantzi du? Ze erabaki hartu daitezke olakoak behin ebidentzia zientifikoak frogatuta gero? Bai, bueno, hemen azpimarratzea gustauko jaten bi alderdi o zetan ze puntuan eukiditzuan ikerketa honek. Alde batetik da guk protokolua diseina hau ginoanean, zuk lan bat itxen hasi aurretik behitzen duzu, aurretik jendiak zein da ben, ez duzu ingo alpertxako lana. Eta guk ikusi ginoan, ez eguala klaru iktuz aurrekari hau, izango zen arrisku faktore bat COVID hartuta gero o ez. Ez eguan argi, bazeren lan batzuk aldizkari batzutan esate zeuenak bai arrisku faktore bat beste batzuk ezetz. Guk
biztanleri izan danan datua eta oinarrituta esan geinke segurtasun handiz, baietz. Eta batez be, 60 urtetik bera, arrisku faktore garrantzitsua dela. Eta bestalde, baitza, evidentzia zientifikoa oso garrantzitsua da koronavirusakin erlazionatuta daren hartzen dien erabaki askotan. Eta oin, justo 3. bakunazio ontxe gertatzen nahi dana, izan zeinken lan hau, arrisku taldiak perfilatzeko o jakitzeko zein paziente izango dien delikauenak detektau eta honei zaintza pixka gehiago jartzeko. Kasu honetan hauek arrisku faktorekoak lirateke eta komeniko litzake txertori lehenbailen hartzea. Bai. Oso ondo. Datuekin ibiltzen zaratzu, bioinformatikaria zara, pandemia honek milaka datu eman ditu eta puntuan egindako aldizkarian elkarrizketan hain zuzen irakurri dut pandemian datuek indar handia izan dutela, erabakiak hartzeko orduan eta datuak boterea direla. Zer nolako erabakiei buruz ari zara? Aipatu dugu, adibidez arrisku talde hauetan sartu edo ez sartu, baina pandemia horrek datuak eman ditu, hori hor dago, eta hortan zer nabaritu edo ze onura ekarri du honek? Bueno, esango neban, mandan pasu bakoitzian, atzetik ondiela bai medikualen lerruan eta baitza erabakizak hartzen, baina datuak atzetik emandan pasu bakoitzian egon eta guk Katalunian gure agentziatik argi ikusi dugu pandemia sartu zanetik, gu bertan egonga, kasuen notifikazioak itzen prentxaurrekotarako txostenak preparatzen, modeluak sortzen, saiatzen, noiz izango zen pandemian punto gorenena jakitzeko naixan, nik esango neban, isa emandan pasu bakoitzian, atzetik beti ondiela txostenak datuekin hori zuk esan dako moduan, txertaketa taldiak itxerakoan, bai. Zuk datuak erabiltzen dituzu eta aipatu duzu medikuekin elkarlana izan dela oso estua eta ezinbestekoa gainera. Hori ere onuragarria? Bai, hori onuragarria baino esango neban. Zertan egin duzu elkarlan hori? Proiektu honetan konkretuan, nerian, neurologuen lana izan da iktus eukideen pazientien perfilak eta esango ginoan. Ondorizotako bat beba, lehen azaldu ez dutena da, iktus submota bat baino gehiago dare, eta danak ez dauke arrisku berdina. Submota honek paziente bakoitzak zein taldetan sartu izango zen esaterako gara izan, neurologuen lana ezinbestekoa izan da, eren lana izan da. Baitza gero askotan guk programatzen garenak, guk datuak hartzen ditugu eta guretako ez dauke esan nahi orduan. Guk modeluak itxerakoan askotan etaratzen ditugun ondorizuak ez die zuzenak izaten eta da aurretik zehose kontutan ez dugulako hartu. Niretako Elisa dela ospitaleko neurologian ere alboan eukitzeko eta ematen eban paso bakoitzian beran ere ekindan errepasatzen eukitzi izan da determinantia lanotarako. Bueno, eta zelako izan da pandemia baten erdian lan egitea, hemen birusa bere ezagutzen joan gara, denborarekin eta zuek ere berdin. Ikerketa egingo zenuten, baina gauza berriak ezagutzen joango zineten ere, hori, pandemia baten erdian eta presaka imaginatzen du lan egitea zelako izan da, Uxue? Bai, imaginau neike beste lan asko moduan nahiko gogorra. Gu ez ga egon behar izan lehenengo lerruan horre beste jente asko ondan moduan, etxetik lanian genden, baina egunero landa lan genden, epidemiologia zerbitzuak bialtzez oskun kasu danak registratzen notifikazioak itzen, eta azkenian pandemia honetan ziar dano junga gutxinaka ikasten zezaguna zan koronavirusa hemen sartu zanean, orduan moldatzen jun behar izan hasieran garrantzitsuak ematen zeben gauzak, garrantzia galtzen jundie. Hasieran itzen ziren proba motak, aldatzen jundie bai, antigenuen probak sartu ziren, zela interpretau datu honek, zeukan garrantzia bai, izan da lasterketa de fondo moduan, onga egunero hor, gure jakintza bersiklatzen, geixen zekizen jendian onduan alginuan dana ikasten, eta...
oso interesgarria baina bai. Bai, ez da. Stroke aldizkarian argitaratu dute ikerketa honen emaitza, hori ere garrantzitsua da, ikerketa bati ematen diolako funts bat, eta hor egongo delako gaiaren inguruan, bestelako ikerketa edo hortik tiraka egin nahi duen beste edozeinentzako, ez da, garrantzitsua da olako lanak argitaratzea, olako aldizkarietan. Bai, azkenian argitaratzen danean da zehose benetakoa bihurtzen danean, eta modu hontan guk esan genke gure lana aldizkari batek errepaso dabela eta ontzat eman dabena. Eta oin dago komunitate zientifikoan esku, beste baten batek lanakin segitzean izan eskero, edo dozein herrialde edo lekuko gobernuak nahi izan eskero lan hau, eren erabakizen dako erabiltzako bai. Bueno, tamen dugu 6. olatua, etorri zara Kataluniatik gauena pasatzera etxera Bergarara, baina honek ez du atsedenik, datuak gora egiten ari dira, pandemia datuak ari naiz, pandemia datuei buruz ari naiz, sekulako aldea dago aurreko olatuekin, ez dakit zu datuekin zabitzela eta ze itxura hartzen diozu honi? Bueno, ondio goiz da ezer definitibo esateko, baina ikusten gare, joan zan astetik ona datuak bikoizten darela. Ez dago... Baide gisa eta espertuak berbetan dabizten moduan ospitaleratze gutxi hau darela, nahiz eta ospitaleratziak geroz eta gehiago dien eta usixak geroz eta beti hau daren, bai omikronan perfile igual da ez da hain arriskutsua, baina ezin geinke relajau segidun biogoa berra behingoz bukatzen den. Behingoz hori indarrarekin esan duzu, da nahi dugu ezta. Uxue, zorionak egindako lanagatik, ondo pasagabonak, etxera itzuli zara eta merezi duzu, eta nahi duzun erarte. Eskerrik asko zuei danot. Agur, Uxue. Agur.